Berri ona izan zen guretzat, baino osea, era berean oso hunkigarria izan zen, gero koinzidentzia ederra, ez? Justo koinziditu duelako 2. urte urrenarekin. Niretzako izan du da, hoi tsunami, ez da bakizu zer den, ostia, ba, hoi esan zideten jan etorri ziren paper batekin, argazia eta joder, inun serie bat, lau eo bostola, ez, olakoak. Ni asko itzen dut oparik eta tukia eta hola itzen dut, ez? Ba besteak hola, eta bat giltzen zen, eta bueno, hau, musika, urazkin, txodila, eta geho. Hok etorri zenean, astoizkoak etorri zenean, emozionatu nintzen. Seguretzat, importantea da hauek agertu direla, baina importantea da ere gogoraraztea badirela beste batzuk ez direnak agertu, eta guretzat hori da azpimarratu nahi duguna bat ipat. Non daude gainontzeko piezak, ez? Sentitu duguna beti itoitzeko borrokarekin izan da, Nafar gobernua saiatu dela beti mina handia ematen, ez? Ez dakit izan den erresistentzia handia egon delako urtegi hori egiteari edo, baino beti izan dugu erresistentzia handia, eta saiatu dira mina ematen modu askotan. Herriak eraisten, hori normalean ez dela egiten, eta beste modu bat izan da hau, ez? Osea, artelan hauekin ze errespetu falta izan duten, ze min saiatu diren ematen eta ematen duten, ez? Eta hori da guretzat salatu behar duguna eta batez ere agerian utzi behar duguna. Thank you.